Argiaren podcastak. Bueno, ikustekaz, pixka hasi nabatzetien, gaztaino. Bai, hori da. Morkotxea, amatezin, baina ez, ez, pagabazea, ez? Bai, pagatxea, baina. Hemen pagoa da gango nien. Zumbak ito gaztain bildu jok? Eta git, eunero boltsa bat igual. Nek behitek. Oain jarri, merkotio ez da? Asmatze aldek. Asmatze jo bai. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Apa, enoi, egon harrian gaude, ikuste zemen zela formatu desberdinen, eta jende desberdinekin, kasu honetan Lizartzan gaude, Akaizta Intzanen proiektua ezagutze etorria. Eta, bueno, hemendik aurrea bi saio desberdinetan bezala ingo deu, bat kanpotikan eta bestea Elik plato barrutikan. Eta, bueno, ba, honei hasi eramateko, Akaiz Sarasola gonbidatu dugu orkontan, gaztainan inguru nintzitea. Egon Akaiz? Egon. Bueno, Akaiz, kontatu duzua, nundi atorkizun zuri gaztainagiko daukezun bueno, interesa edo... Nik hasteko eta behin, ez dakit, askotan galdetu ditean galdera badau, eta alde batetik argi dauket eta bestetik ez, esplikatzen naiz. Nik usteet, betidaniken oso presente ondala nire familien gaztaina, batez ere atxona monakin da gogoan dut oso txikitatiken udazkeneko gauetan behaien etxia jund, ekonomikan itxez dituzten gaztaina jatea. Baina hortiken aratago gaztainagakin lotura oso behan dugokoa da, hau da. Beti entzun deu, guk Euskal Herrin oso ohikoa da entzutea gaur egun de baita, gaztainak ez daukela etorkizunik. Eta ondorioz, inoiz ez deten planteatu gauz bat izan da. Beti berreskurapen lanetan pues, aldaera ezberdinak, edo sagarrondoa garrantzia handia eman zaio, sagardoan kultura guzti berreskuratu da. Eta gaztaina beti alde batea utzi den gauz bat izan da. Eta nik beti presente ukideten gauz bat izan da, konstiente nintzelako gure etxen oso garrantzitsua izan zen fruitu bat izan zela, baina inongo saiak ere gabe oso barrenatuta genukelako ideia hoi ezin zala berreskuratu. Eta dena hasi izan, junitzenen Galizia ikastea, eta han ikusi nun gaztainak lehen aldia zula iragana, etorkizuna eta gaurkotasun pil bat. Askotan mitifikatze du Galiziko gaztainan egoera, gero gertutik ezautzen dezunen ez da hain politia dena. Baina nik uste Galizin sortu zitzaitela hola benetan, etxetik jaso nuna benetan balioan jartzeko saiakero diteko pauso emateko indarra bintza. Bueno, Lizartzan gaude, hain zuzen zuen gaztainarin. Nik hemen ikasi nun gaztainari azertzen, gaztain undo daude multzo bat. Ba, bueno, hemen ez dakit, zer dagozun esateko zuen gaztainan ingurun edo? Ez, hau da, gaztainadi zar bat, nik karreran gradua mailerako lana gaztainari honi buruz inun, berreskurapen lanak nola egin zitezkeen da, eta kalkulatu genuen gutxi gora bera ingurun dauzkeun arbola guztik zenbat urte dauzkean. Aniztasun handia da, ez die zuaitz guztik momentu berdinen landatuta, hoi ulertu behar du baserri kulturan oinarrizko gauza bezala, ez da landaketa bat iten da momentu baten eta landaketa hoi bizitza guztiako da, baizik eta landaketa jute zen, ba, poliki iten, arbola bat hiltze zen beste basartze zen, eta orduan, basoa ez tan arren, ze basoa naturala izan beharko luke, zuaizti hauek asko bertuatzen die basoan dauden dinamika poblazional hori eta dela adin ezberdinetako landareak eta espezie ezberdinetako elkarlanean ekosistema bat sortuz. Orduan, gaztainadi hauetan dauden arbola gehienak txertatuta daudena behintzat 100 urtetik gora daude, 80 100 urtetik gora, baina hor goran dauden gaztain batzuk 300 urtetik gora dauzkeela kalkulatu dugu. Orduan, hemen daun balioa, ekologikoa, genetikoa, kulturala, linguistikoa inkluso, oso handia da. Balio kultura esan dezu, batez ez zuen ikerketan, ebai, bueno, gaztaina kulturan duen indarra aipatu izan dezuelako, ba, kasu honetan, ez dakit, zen balio galdu gaztainak, edo gaztainariak, esan gara nuke? Ba, Arandiaran beka aurkeztu ginen, proposamen bat aurkeztu hartzen, da gure asmoa zen, gaztaina aztertzea kulturalki. Guk uste duelako,
labore hau edo landaketa hauek berreskuratu behar balin baditeu, kultura oso garrantzitsua dela. Kultura gabe berreskuratzen balin badeu landaketa bat edo fruitu bat edo sektore bat, nolabait esateko, nik uste horrek ez daukela etorkizunik. Arraigo bat eduki behar du, lotura bat eduki behar du gizartean etorkizun egutzeko. Ondorioz, lanketa hoi saiatu gea iten, eta igea hoa indiken, kultura aldetik ematen, hau da. Gaztainak ze garrantzi eukizun, ze garrantzi dauke, eta ze garrantzi izan dezake. Helduetatik hasita oso presente eukizutena gaztainaren kultura guztioi umetatik, gero jende, gure gurasoen inguruko jendea, eta gero gazteak. Eta saiatzegea lan honetan dena elkartzen ikusit pues, gaztain ondoak eukidun evoluzioi eta ze garrantzi eukidun. Garrantzioi oso garrantzitsua zan gare baten gaztain ondoa, batez ere zalako elikagai basikoa. Eta jende gehiena oso gaur egun pobrea deitzen dugu, gara hartan etzien pobre ziren jateko egunero zeukean. Orduan, etzeukean igual Tolosan bizi zan pertsona bate bezaren balio adkisitiboa handia, baino bai zeukela egunero jatekoa, eta egunero jatekoi lau bosti lebetetan gaztaina izatezan. Gaztaina, ez dakigun ontzaintzat, noiz aste gutxera erabiltzen, fruitua beha? Gaztaina normalen hasten da, normalen esaten da Euskal Herrin San Miguel eta San Martin, eta San Miguel da iraian bukaenan, da San Martin da azaroan hasiera, amar, amaika. Hor tartea luzea dala ikuste, bai. Azkenen gaztain baria da, askotan zuhaitzeta sartuz, edo arbolata sartuz, ez dakit nola esango genukeen desberdintzeian elkarren artean gaztainak. Gaztainaren kultura berreskuratzeko lanetan, askotan guk uste duguna da, asko zentratu dela variedade berreskuratzen, eta zergatik. Sagarrondoan kultura berreskuratu denen askotan esate du Gipuzkoan daude hainbeste sagar varietate, sagardoa diteko batzu, beste batzu jateko, beste batzu gordetzeko. Gaztainan kultura indartsu zeonen de holako zerbait pasatzen zen. Zeuden hasieran etortze ziren gaztain batzuk, hemengo arbola adibidez, hau goiz gaztain bada, ekartzen du goi San Migueletan, irai bukaeran, eta hau ezien lehenbizi jate zienak. Klasea, oso aprezio handiko klasea zen, zalako gaztain bat etortzezana azkar, iraian bukaeran, eta jate zala bilduta belaxe. Normalen egosita... Horren zaiz zeudela esango. Horren zaiz zeuden, zetik azkenen zen, gosea hiltzeko modu bat. Gare baten jate zen gosea hiltzeko, indarra bigarren gauz bat zen. Indarra behar zuten, baina horrena zen tripe betet daukitzea eta bero. Eta gero, San Migueletatik hasita, San Martinekaino, zehon, astero-astero gutxi gora bera, klase diferente bat gaztaina ematezuna. Eta batzuk ziren, esan duten bezala, batzuk egosita jateko, beste batzuk erreta jateko, beste batzuk kontserbatzeko, beste batzuk momentun jateko, batzuk haundigok, beste txikigok, txikien normalen etxen jasotzeko izatezan. Haundie, Tolosa ematezan saltzea, prezioa haundigua zeukelako. Orduan, askotan, azpimarratu behar duguna da, gaur egun, gaur egungo gizarteak bere izten du gaztaina haundia eta txikia. Inungo informazio gehiago eskaini gabe gaztain horri, eta gaztain ondoak sagarrak bezala daude txikik, haundik, gorrik, beltzak, zurigok, horigok, nahiz eta gaur egun ez ditzen ulertzen oso matiz diferente dauzkean gaztaina daude, eta zaporean, orduan, pixkat, hoi, kultura guzti hortan oso garrantzitsua zen hilabete guzti horietan gaztainan bilketa hori ulertzeko. Lehen etorria naiz hemen, gaztaina biltzea, zugin hitzitea, gaztainan ingurun da, eta askotan aipat izan dizkia zubia gaztaina hau, beste, ez dakit hor tarten bilduite hau, mostra batzuk, eskatu esplikatuko zinezkian gaztain mota desberdinak edo. Bai, azteko eta behin, esan nahiko nukena da, gaur egun gizarten gaztain guzti berdina diela, leheno esaten eritzen edo jarraituz. Ikuste dugu gaztaina izan daiteke goxoa o txarra, beste gade. Baina gaztainak mundua dauke hortiken aratago, eta helduekin hitzeiten hasten balin bakea, kontuatzekea gaztaina txertatu itezala. Sagarra txertatzen dela, oso ohikoa dan espresio bat izan daiteken ara, eta gaur egun jendeak sagarra txertatzen dugunan, gaztaina da, gaur egun ikuste dugu mendia jun, mendin bakarrik ateatzen den arbola bat, eta jasoko dugu fruitua eta jazta. Gaztainak lanketa bat zuken, eta lanketa horren emaitza die Euskal Herri mailan dauden, ohean beharko lueken, bariedade guztik.
Gaztaina diontan, aldaerez berdina daude, zoritxarrez kulturaren galera honek gaztaina diontako jabea ideera gindie, orduan oso aldaera o klase gutxin izenak mantendu dien, nahiz eta guaindiken bereizten dan arbola honek klase hau ematen du, beste honek klase hau ematen du. Klasea esaten detener izena ez da mantendu, baina bai mantendu dela, honek haundi guai emateu, honek txiki guai emateu, honek oso guai emateu, honek txarra guai emateu, hau hobeto ardi jaten bali badeu, hau hobeto gu jaten bali badeu. Orduan, alde batetik, eukiko genituke txertakak dienak, hau die, justu arbola hortxe dao, emateu gaztain txiki bat, hauek aspaldi eroitako dira, orduan, hauek emateu urri hasieran, da gaztain txiki bat, nahiko goxoa dana, baina zuritzeko zailtasuna dauzkena. Eta dauke adibidez, arantza, ikusten duen bezala, oso luzea. Askotan, fijatu behar duena da, nolako arantzak dauzken, eta askotan, gaztaina beha ikusita, tamaina eta koloreaz aparte oso informazio gutxi emateko, baina honi morkotxea deitzen zaio, zona hontan, kirikino beste leku batzutan, morkotxeak informazio asko emateko arantzan luzera batiken. Gaukiko genituke hau da, hau ez da gaztain klase bat, hau da malformazio bat gaztainak izaten duna, honi deitzen zaio atxo gaztaina, da gaztainak, zukondo jagingo dezun bezala, lorea arra izaten da amento bat, polen askokin. Eta gaztainak, ez dakik oso ondo zehatiken, ematen du amento hortan, amento arro hortan, ematen ditu lore emek. Eta ondorioz, lortzen dugu olako matxumordo bat izango baliz bezala. Morkotx txiki asko, ardatz baten. Honi ditzita jo, atxo gaztaina eta ematen dituzte, hola, gaztain gehienak izaten die txileka deitzen dienak, oskolak, utxak dienak, zimelak, eta osok beteta daudenak behintzat oso txikik. Eta geho beste gaztain bat, hola, denak ez ditut ekarri, baina beste bat oso apreziatu edana da, oso, hau da, gaztain arbola hau da, masa hontan aurkitu den gaztainik zarrena. Hirurehun da berrogeita hamar urte hola dauzkela kalkulatzen da, eta txertatuta dago. Bi aurreko horiek ez daude txertatuta, hau bai, hau txertatuta dago, eta horrek esan nahi du, garai baten balio bat zeukela. Zerbaiten gatiken atxona arek, txertatuzun, o amona arek, txertatuzun arbola hoi klase honekin. Zoritxarrez izen ez dakigu, baina bai dakigula gaztain oso tamaina honeko ematen dula, nahiz eta zaporez ez da oso ona. Eta nahi kontatu ditean ez, gaztain hauek izatezien Tolosa saltzeko egokinak. Oso kalibre handia daukean fruitua delako. Gero ikuste ere bai, gaur egun gaztainak balioa galdula fruitu bezala, baina horrein ondoriotako bat, bai, gaitzak, edo esan nuke, dauzken gaixotasunak izan lehikeela. Horrek gaztainari asko galdu ditu, urte askotan zehar, eta berriz ez landatzea ere bai, ekarri du. Ixkat, hori aipatzai duzu. Gaztainan galtzea faktorea ezberdinen arrazoia da. Askotan bai aipatzen dela gaitzan asunto, alde batetik emeretzigarren mende bukaeran sartu zen oinbeltza, edo erderaz tinta deitzen zaion gaitza, da gaitz bat gaztainondoa ipurditi sartzen zaio, eta gaztainondo guztia lehortzen du oso urte gutxitan. Geho bestaldetik sartu zen, bigarrengo gerra mundu inguru hortan, txankroa deitzen zaiona, dela azaleko gaitz bat, txankro dator minbizitiken. Eta horre de, gaztaina hilitzen ez du hiltzen, gaztainondoa, baino asko ahultzen du. Horren, dena juntatuta, arbolak hiltzeko kapazitatea dauka. Eta gero gainean, 2013, 2014 ingurotan sartu zen listor txiki bat, ostotan itxendizkiena, hola, askotan ikusten ditu kukusagarra bezala agaia erderaz. Orduan, faktore horiek asko eragiten dute, baina nik uste faktore garrantzitsuna gaztaina eta gaztainondoa gure kulturan garrantzia galtzeana da gizartearen aldaketa bat. Gizartearen aldaketa hori, esan nahi dut, baserri munduaren galera hortan barne biltzen den prozesu bat bezala ulertu beharko genuke gaztainan galtzea, garai baten gaztaina lehen esan duen bezala eguneroko jakia zen, pobrek egunero jaten zuten negu alden, eta gaur egun beharroi nola ez da hon, baldintza hobegotan bizi gehalako, edo diru gehiago daukulako janaria erosteko, ez gehanik lurratik hain gertu ez gehan ez bizi, gaztainak ez dauke balioik. Gaztainak osoa da, egun baten, bitan,
irutan, aste beten, udazkenen zehar bosto sei aldiz, jateko. Baina urrin hasi, eta martxo arte egunero gaztainak azaldu behar balin baitezu, nik uste pixkan azkatu eta bukatuko zuela. Orduan, galera hori nik ulertuko nuke faktore askon ondorio bezala. Eta kulturaren galera hor dago. Gizartea aldatzen da, kultura bat galtzen juten da, ez daukelako garrantzik. Beste leku batzutan jakin dute balio komertzial bat sortzen, Galizin, Asturiasen gutxigo, baina bueno, Biertzon, Portugalen, orduan, gaztainan kultura ez da hainbeste ikatu. Baina hemen inok ez du saiak erekin gaztainan bultzatzeko. Eta orduan gaitzakin, azkenen, gaitzak, lanketa ezak, abandonoak, kultura baten galerak eta gaitzak dena juntatuta arbolak aurretik eman ditu. Eta gero diruaren goseak. Pinu asko sartzeko, gaztaina asko bota dira. Bueno, eta pixkat, etorkizunea behi da, ez dakit nola ikustezun gaztainak berri zartuko duen lentzeuken indarra, edo emango joan, omeintza kulturalki hartuko duen gazta hoin dikaniteia azkenen gaztain janak, talo jana bezala xe, ez dakit hartuko duen bere lentzeuken indarroi. Ez egun erago kontsumako noski, baina... Lentzeuken indarroi berreskuratzea oso zaila da, gozea pasatzen hasi arte behintzat. Baina bai, nik ustet, baliabide oso hon badala, herri txikik edo landaguneoi revitalizatzeko. Hau da, gaztainak oso lan gutxi eskatzen du, zuk gaztain bat landatzen duzu, txertatzen duzu, zainketa minimo batzuk egiten dizkiozu, eta urten behin, egun baten azpiko guztie garbitzen duzu, eta hurrengo egunen etortzea eta gaztaina biltzen duzu. Gutxi gorabehera lanketa oso labur izan da, oso sinpleki, hola izango lieke orduan. Nik ustet, oso aukera ona dela baserritan diru gehigarri bat lortzeko bezala beste herrialdetan egin nahi den bezala, ez gea ez herri inventatzen nahi, gaztainatik bizi edo gaztaina diru sarrera bezala daukean jende asko dago Iberiar penintxulan eta Frantzian eta Italian. Orduan, nik uste etorkizunari behi da alde batetiken gu saiatzen egin bezala barandiaran bekan lanketa kultural bat inbeharra daola gaztaina berize txertatzeko eta lehenu zeuken garrantzi kulturaloi emateko, baina beste aldetiken ulertu behar dut dela labore bat oso-oso rentablea dana eta balioan jarri behar dela gure baserritarren etorkizunan elementu oso garrantzitsua izan daitekelako. Bueno, bizkaia saioan amaiera aldea jutea, atal berezi bezala pentsatu edo anekdota bat edo beste kontatzea. Zai, gaztainan ingurun bagezun zerbait berezia kontatzeko, jendeai esan nahi diozuna edo? Nei askotan, asko gustatzen daiteen anekdota bada, nei asko gustatzen daite pertsona heldukin hitz egitea eta hola. Eta nei asko deitzen diten, atentzio asko deitzen diten anekdota bada, nolan ere osaba batek kontatzen duen behaiek. Artzaiak izan da, arkume guztik Tolosa azoka ematez dituzten bizikletan, manilletan, manille bakoitzen arkume bat jarrita, imaginatu hemen diken Tolosa daude 6,4 kilometro ustet, amarotzea nio, ze malabrismokin berra dauden bizikletan juteko, ilunpetan gaina, ziurrenik, lanea juna horretik azoka jestez dituztelako, manille bakoitzen arkume bat hartuta, eta geho, bueltatze zianen behaiek bazkaltzeko babarrunak eta afaltzeko gaztaina zeuzkean. Orduan, artzaiak ziren, baina behaiek ez zuten ardia iaia jaten, dan bizi ziren gaztaina jatetiken. Eta gero beste gauz bat oso anekdota bezala, ez dakit, nahiko nukena azpimarratu da, gaztain guzti hauek ez ziren izaten norberaren lurretan landatutako gaztainak. Izate ziren herrian lurretan landatutako. Orduan, herrien lurren galera izan daiteke gaztainak galtzearen beste arrazoietako bat, lurraren privatizazioan. Eta nik uste landaguneko herriak revitalizatzeko prozesu hortan herri lurrak oso oso faktore garrantzitsua diela edo oso elementu garrantzitsua diela eta gaztaina bertan ulertu behar dola. Herri lurrak normalen izate ziren gaztain ondoa landatzeko. Leku askotan monokultiboa zan ilaia gaztain ondoena, pobren janazalako, eta gero saltzeko asko balizulako. Orduan,
hemendik deialditxo bat, herri lurrak dauzkean herri gutxi hori, batez ere Gipuzkoan, Nafarroan gehiago daude, zorionez. Gaztainondoaren revitalizazio hortan oso garrantzitsuak dielako herri lurrak, eta hola, herri lur abandonatu guzti horiek berriz martxan jartzea dauden labore bat dalako Gaztainondoa. Eskerrik asko gaitz informaziotik, eta bueno, jake bain zuen gaztainari gauden, ez dakit emengo txokoi berezina, arboli gustokona edo, erakutsiko zen nio, eskertuko nuke. Netzako txoko berezina da, angoran da, lehen erakutsizki zuten gaztaina undi hoien zuaitza, lehen esan duen bezala da masa ontako zuaitzik zarrena, txerto lekue oso oso erakusgarri da, oso ikusgarri da, eta gaina nik uste gaztaina undi eman arren oso goxoa dela gaztaino jateko, eta aprezio berezia dioten arbola bada. Ba, Tolosan ferien jango zuen milaka bertxona, zeruna horremeste urtez, eta hobena berta ikustea jutea edo. Bai. Akaitz, eskatu izut lehen, zure txokoi gustokona ekartzeko, edo zure arboli gustokona erakusteko. Zagitua, noa karri jazun? Ba, lehenu esan dizuten bezala, ne txokoi gustokona, edo zuaitzik arbolik gustokona, hause da, da gaztaina diontako arbolaik zarrena. Kalkulatu deunan arabera 350 urte inguru dauzke, eta gaina oso kuriosua da, zetiken txerto tokie, hau, mendaon diskontinuitate hau oso ondo ikusten da. Gaina asko gustatzen daiten beste gauza badauke, eta da, garai baten gaztainondoak nola muarratu, lepatu, kimatzen zien ikusten dela da. Egia da, alde hontan zeuken adarra galduta daukela eta dauzken bi horiek gaztek diela, nahiz eta txertatuta jarraitzen duten. Alde hontan ikusten deu nola zeon lehenbiziko asentue, ziurrenik hemen beste adar bat ola eukiko zuen, orduan lehenbiziko agatzeko, gaztainek agatu itxezien, eroitzeko, honea hiloko zan, basarritarra o gaztainzalea, eta gero zeuzken eskailera diferenten nola bat esateko, zuaitzan guztin zehar ibiltzeko. Hau da, gaztaina egitez zitzaion asentu bat bere adarran gainen ibiltzeko. Eta asentu hori hemen oso ondo ikusten da, ze zuen hemen lehenbiziko eskailera, eta gero hor gainetiken ibiltzea zeuken gaztainek agatzen edo muarratu behartzanen berriz, hau da, adarra moztu behar zitzaizkionen pues, ikazkintzarako edo beste hainbat gauzetarako, oso ondo ikusten da hemen nola lantze zituzten gaztainondoak. Osoan, ez du 300 urte inguru dauzkela, bertako gaztaina biltzeko aukera ere izan dugu, eta bain, urrengo bisitariantzako ez dakit, zerbait emate aldea, ea bauk ezun edo. Elkarrezketak, Barandiarareko bekaren arira, elkarrezketak ingen ditunen gutzako oso garrantzitsua zen, biltzea garai baten nola lortze zuten gaztain landarea, eta gero nola txertatzen zuten. Azken finen, gaur egun badakigulako inola egiten dan, baina garai baten nola egiten zen jaso nahi genulako oso gauz gutxi daudelako inguru hortan jasota. Ondorioz, Lizartzako elkarrezketa baten lortu genuen atxon batek kontatzea nola lortze zuten gaztain txertaka, hau da, gaztain landare bat gero txertatzeko. Eta kontatu zigutenez, zan aukeratu behar zen gaztain arbola bat txertaka, hau da, txertori gabe, zuzen azitazeona, politezana, gaitz gutxi zeukena, eta gaztain politiak ematen zituna. Ez oso handik, txertoan kasun dan bezala, baina bai politiek. Txertakan, lehen ero ez dakit aipatu den, txertakak ematen du normalen ematen du hiru gaztain, baina bi izaten die txilekak, koskola deitzen zaie beste leku batzutan, zimelak diena, azkenen bete haragik ez daukeanak, azala bakarri die. Orduan, guain aukeratu hor gemintzan bitartean topatu deu, morkotx baten barrunen gaztain hau. Gaztainago oso kuriosoa da, ez daude hiru gaztainak, ez dakit oso ondo ikusten da, baina daude hiru gaztainak, bi txileka iskinen eta erdin gaztain bat handia, uniko potoloa, eta oso esferikoa. Eta kuriositatez daukeia, ziurrenik hau aspaldi eroitako gaztain badanez, dauke ernamuin bat. Ernamuina da gaztainondoak botatzen duen lehenbiziko sustraia edo zaina, eta punta honetatiken arbola oso bat sortuko da. Orduan, ondorengo elkarrezketatua oparitu nahiko nioke, pues, gaztain zuaitz bat edo gaztain arbola bat etxetik gertu dauki dezan.
eskerrik asko gait, zure baimenak indik urtekoet, emango jot, urrengo bisitariai, eta esango jot, ea beste 300 urte iraute egon gaztain ondorrek, eta eskerrik asko gait, gaur eman diozuen informazio guztiatikan. Zuei eskerrik asko. Eta, bueno, ba, beste hoi, ba, urren arte, berriz ikusiko, urrengo saion.